Herbeheretako bihotzera egingo dugu bidaia Utrecht hirira eta hantxe gure zain Markel Benito Arrasatearra. Txina batez ere, bere kulturagatik eta oso janaregatik, Donosti. Lan edo profesional bizitza ukizeko lanerako talan igual hobeto da Germania edo lan, baina benetan ondo bizitzeko, ondo jateko klimat eta dena Donosti, edo Bilbao. Holandesa, ez dut egiten asko eta neko nuke hemen bizitzen diren pertsonek ondo komunikatzeko. Eta egiteko eta ez inglesiz. Eta rusiarra, oso zai eruditzen zait. Eta ez dut uste inoiz Rusian biziko nintzen. Izango luke erdigunean, baina aukeratu egin behar dut, beroa eta eguzkia. Kaixo Markel, zer moduz? Kaixo, ondo, lanpetuta, putxoa nekatuta ere, baina ondo. Ze berri Utrecht ingurutik? Bueno, gaur eguna nahiko ona dago, hori batzuk, baina eguna nahiko ondo dago. Hau da un milagro, horregatik pozik. Bueno, gaurkoan elkarrezketa euskaraz. Bai, azkenean hemen ingles hitz egiten dut dana, eta gero gurasoekin hitz egiten dut gazteleraz, eta gero nobisekin italero dandako eta purtsu bat un kakao mental, baina ondo sentitzen naiz euskaraz elkarrezketa ditzeko. Bai, nahasketa handia buruan hizkuntzekiko. Bai, azkenean da un popurri. Juten ez lanera eta azkenean nire lankideak dana beste herrialde batzutako diet, orduan azkenean inglesez hitz egiten dut, eta gero normalean lagunekin edo familiakin gazteleraz hitz egiterako orduan, deitzen diotenean, eta gero nobisakin italiarra, orduan euskara da hizkuntza, da 18 nauen ikastura eta dena, eta gero unibertsitatean mugitu nintzenan nauen gazteleraz, eta bintan inglesez, orduan ez daukat hemen aukera, eta gero nire laguna guztiak ez die euskadikoak, orduan ez daukat aukera hitz egiteko, orduan ondo sentitzen ez elkarrezketa bitxiko. Eta bikotekidea italiarra duzu, esan duzu, beragatik ikasi duzu italieraz, edo zela izan da hori? Bai, ni ezagutan hauen karrera itxen dago orduan, Norvegara nintzen Erasmusera, eta hor ezagutu nahuen, eta gero ni erabaki nuen mugitu hemen erdiberetara, Holandara mugitzera, eta gero bera mugitu zen erekin, eta azkenean izan da, bera normalan hitz egiten duzte italiarran, ni hitz egiten berari gazteleraz, eta azkenean italiarra eta gaztelera die super berdina, hitz gehienak nahiko espadine berdinak soilik aldatzen da letra bat, orduan izan da bere oso erreza ikastea, eta askotan behir ikusten dugu telebistako programak italiarra eta lan, oso Netflixeko seriak italiarra ikusten ditugu, eta ez daukal lotxa hitz egiterako orduan italiarra, funna ja momentu askotan italiarra eta bere familiarekin taolan hitz egiten dut italiarra, eta uste dut nahiko, ez nago profesionala moduan, baina nahiko ondo difendatzen naiz, eta gero entzuterako orduan talan, uste dut dena ulertzen dut, eta zentzu horretan pozik nago beste hizkuntza bat jakiten. Eta Nederlanderarekin animau zara? Bai, hitz batzuk bai, kaixo, agur, zer moduz, nire izena Markel da eta holan, beri basikoa. Oso basikoa, baina hemen denak inglesez hitz egiten dute, benetan hartzen duzu amona bat, eta hitz egiten du inglesez zu baino hobeto, eta askotan komunikatzerako orduan pertsona batekin, holandeseko pertsona batekin, ikusten dagoenean zure hizkuntza ez dara Nederlandera, askotan automatikoki kanbiatzen du inglesera, orduan. Berentzako da super errez hitz egitea, orduan azkenean ez daukozu beharra hori Nederlandara, holandese ikasteko. Zu izatez Arrasatearra zara, baina ja badia urte desente, ezta? Arrasatetik kanpo, konta iguzu apur bat nondik nora ibili zaren? Ni 18 urtekin Iruñera mugitu nintzen karrera itxeko, biokimikain nauen, eta gero biokimika bukatu ostian, Erasmus B nauen Tromson, da Norvegan dagoela, eta gero bukatu ostian esan nauen nahiko nuke beste esperientzia internazional bat aukizia, eta Europa begiratu, nire intentzioa zen Europa gelditzea, ez fun Txinara edo estatu batuetara, nahiko nuke Europan oso familian gertu egoteko. Eta ikusi nagoen Holanda, nahiko masterrak eta ikasteko talan kalitatea oso ona zela, be prezioak ez zirela oso garezte talan, eta esan nagoen, ja. Bi urte, Utrechten ja? Bai, 2 urte Utrechten, eta ontsi nire intentzia da lan bilatzen hemen, gaur eukidot lan bilera bat, orduan
ikusiko du sorte honen eukitzen badot, zeban nire intentzia da doktoretza egitea, 4 urte direla gutxi gora bera hemen, eta gero hau bukatu ostian, igual, bai pentsau italiarra edo euskadira bultatzen. Dagoeneko egonkortuta ja, irixan. Azkenean hau irixan nahiko internazionala da, ez pentsau nagoela full holandesa moduan, baina azkenean bere kultura bizikletan ibiltzeko, janaritarako talan nahiko tutan hau, baina nire lagun guztiak Espainiakoa dira, italiarrak dira, orduan daukat apurtxo bat el mix. Eta Utrecht super internazionala da, benetan, unibertsitatea super handixa eta herrialde diferente mordo batetik etortzen dira, eta horretarako niretzako hori da un punto a favor, oso da. Eta nolako irixa da edo, ze ezaugarri ditu irixak? Superpolita benetan, Amsterdam moduan da, baina da Amsterdam in miniatura. Da Amsterdam txiki moduan, baina turismoa ez da hain handixa, eta gero ez da hain kaotikoa. Ni azkena lehenengoko aldi izan everyone. Pertsona guztiak juten direnean Holandara, juten dira Amsterdam, azkenean da kapitala, baina gero bizitzen zarenean beste hiri batzuetan Holandakoa, ikusten duzu Amsterdam ez dara Holanda beretan. Eta Utrecht bai da gutxi gora dauka etxe hauek, bizikletak, talan, Holandako kultura hori, baina benetan da mini, daukozu mugitzeko hobeto, restauranteak talan, ez da oso turistikoa da benetan Holanda zabera, baina aldi berean oso internazionala da, tokitu dezakezu kultura oso diferentak, eta niretzako da hiri bat top, eta azkenean 20-25 minutu, Amsterdatik 20-25 minutu trenez dago, orduan edozein pertsona etortzen dena Holandara bizitatzera, benetan esaten dut igual egun bat edo erdi eguna, hartzea trena eta hemen entortzea bat benetan oso gututa. Eta aisialdian edo denbora librian, zer egiteko aprobetxatzen duzu? Batez ere kirola, azkenean nahiko gustuko dut, lagunekin futbola, saskibaloia jokatzea, edo bestela asko gustatzen jat gimnasioa, crossfititzea nahiko aktiboa zaitzen naiz, eta gero askotan bizikleta itzen dut mordo bat. Azkenean leku batetik bestera juteko hartzen duzu bizikleta, eta zentzu horretan nahiko aktiba naz, eta gero beste zentzuan asko gustatzen jat janaria, eta igual az dero bai, da jun restaurante batzutera eta saiatu hamburguesa hau, edo jun pizzeria hau, ona iruditzen zaiela, eta orduan daukan nire ranking propiak, eta egin duten nire bisekin talan, eta asko gustatzen jaku, eta gero bidaiatzea. Azkenean Utrecht gauza hona bat da Holandako zenturan dagoela, orduan Amsterdam juteko, Rotterdam, edo beste hiri batzuetara mugitzeko super ondo komunikatuta dago, edo bestela beste herrialde batzuk bizitatzera. Orain dela joan zen hastian Parisen egon nintzen, hartu nahuen Rotterdamtik tren bat, 2 ordu diko tren bat Pariserako, eta egon nintzen hor, eta montatu nintzen, eta gero orain dela 2 aste Berlinera jun nintzen, hartu nahuen Utrechtetik bus bat Berlinera, eta egon ez hor, eta orduan hau hemen egotea aukera asko ematen ditu Europatik mugitzeko, eta orduan zenzu hortan asko gustatzen jati daietza, eta... Bizikleta aipatu duzu, hor ohitura ondisa dago, ez da batetik bestera bizikletan ibiltzeko? Bai, bizikleta zure lagun honena da hemen, benetan, indispensable, eta etortzen bazara Holandara, igual, importantena da, garrantzitsuena da, etxe bat bilatzea, eta gero bigarrena da bizikleta bat eukitzea, mugitzeko eta dana, eta gainera hiri guztiak, ez bakarrik Utrecht, hiri guztiak super adaptauta, preparatuta daute bizikleta egitzeko bide, dena dau bide gorriz beteta. Ja, Markel, bukatzen goiaz, Arrasatetik esan dugu urte desente ja fanzinela, faltan sumatzen duzu Arrasate? Bai, ezkenean batez ere familia eta lagunak, niretzako pertsona bat nahiko familiara naz, eta zentzu hortan, bai saiatzen naz, 2, 4, 4 aldiz urtero etortzea aste bat edo 2 aste Arrasatera familiakin egoteko, eta niretzako da zerbait da batez ere nahiko nuke eukitzea hemen, baina eskenean duzu euki dena. Eta aurrera begira, Markel, noiz arte geratuko zara Utrechten, zeintzuk dira zure aurreikuspenak? Galdera ona da. Nire intentzia da, ointxe doktoretza edo lana aurkitzen badot, 4-5 urte gehiago egotea, eta gero bai, saiatu bilatzen zerbait Euskadin edo Italian, bikoteagatik, baina nire intentzia bai da Euskadi da bueltatzen. Niretzako bizitzeko kalitatea daukaguna Euskadin benetan super handi izan da. Eta igual profesionalki hoberena izango zen herrialde honetan egotzea, baina
familiakin gertu egoteko eta bizitzeko kalitate hobeto edukitzeko, nahiko nuke Euskadira bueltatzea 5 urte barru. Bueno, bitartean segi, esperientziaz gozatzen eta ikasten. Eskerrik asko, bai. Ondo segi, mila esker, Markel. Agur.